hogeita marrean aurkeztu genuen Bilboko Euskalduna jauregian Euskal ereduaren proposamen politikoan. Herritarrei begietara begiratzen dion proposamena. Herritarrei begietara begiratzen dion eredua. Haien nahi eta beharrak erronka globalekin sinkronizatu eta aterabide jasangarri eta emantzipatzaile bat eskaintzen diona. Begietara begiratuta eta batez ere aurpegia emanez. Euskal eredua posible egiten duzuen pertsonok izen abizenak dituzuelako. Eraldaketaren lidergoak Euskal Herrian izen abizenak ditu. Lekukoak dituen bezala, Durango, Ordizi, Zumaia, Lizarra, bueno, zerrenda amaigabea da. Eta errealitate bat da Euskal eredua zuen herrietan. Asteburu honetan, esperientzia guzti horiek ezagutu, elkarbanatu, jaso ditugu, eta orain, hemendik zuei dagokizue zuen herrietara zabaltzea. Guzti hori dagokigu hauek herriratu, eta Euskal eredua azken txokorarte eramatea. Porque nuestro modelo es un modelo que mira a los ojos a la ciudadanía, mira a los ojos y da la cara, se palpa, se huele y sobre todo se siente. Un modelo que se deja la piel y la pandemia ha sido claro ejemplo de ello. Un modelo que va más allá de las siglas, que antepone el país al partido y demuestra su capacidad transformadora día a día. El modelo que hace de este país un país mejor. Un país mejor. Herri hobe bat. Gu gurera. Aske eta berdinen Euskal Errepublika irabaztera. Aupa zuen.